eta zeodanokin bebai. Eta zintzue banaz, esan behar dut nik Euskal Errepublika gure dotela, ba, gure dotelako. Nire sentimendu hori dalako eta nire borondatie hori dalako. Ni euskaldunen azelako, ni enazelako espainolie. Euskaldunen az eta arro nauganera, ze Kristo. 41 urte pasa dira Espainiako konstituzioa onartu zenetik. Eta hemen gaude, 41 urte geroago, 1978ko erregimenetik sortutako estatu autonomikoa, estatu espainola, lur jotzear dagoela. Lau urtetan, lau hauteskunde, eta ultraeskuina, mozorrorik gabe, plazaren erdira ateratzea horren adibide garbia da. Eta horretarako bermea gara Euskal Herria Bildu. Bermea gara, beste indar independentistekin batera, estatu espainolak demokraziaruntz aurrera egin dezan. Kanpainan esan genuen eta berriro esaten dizuet. Gu gara bermea Euskal Herritarron eskubideak defendatuak izan daitezen. Geu gara bermea Euskal Herritarron erabakitze eskubidea gauzatu dadin. Geu gara bermea ez multinazionalen interesak, baizik eta personen interesak, erdigunean jarriko dituzten politikak ezarriko direnaren bermea, geu gara. Euskal Herria Bildu da demokraziaren bermea. Jendea babestuko duen politika eta ekonomiko eta sozialen bermea. Eskubide eta askatasunen defentsaren bermea gara. Geu gara. Derria izango